Altzen egiten Tolosako inauterietako 3 egunetan, Zaldunita, Astelenita eta Asteartitan, 18 bat direla giro ezin hobea sortuz, kalez kale ibiltzen diren txarangak. Eta udaletxeak ezarritako arautegian, bete beharrekoak, besteak beste, gutxieneko 15 musikari izatea. Eta inauterietako errepertorioa, errespetatzea leudekeela. Ordainean udaletxeak txaranga bakoitzari musikari bakoitzeko 150 euro eguneko ordaintzen dituela. Eta hori bai, txaranga ofizialak direnak, egunero 3 desberdin, aldez aurretik ezarritako ekitaldi eta lekuetan jo behar dutenez, zertxo bat gehiago kobratzen dutela. Txaranga horietako zuzendariak arduratzen dira gehienetan musikariak kontaktatu, bidaiak lotu, janedanak zehaztu eta beste hainbat lanetaz. Eta bide batez altzen egiten 3 egunetan kaleratzen diren txaranga bakarrak, Beleta eta Arkoiris elkartekoak direla. Eta hain zuzen ere, bertako zuzendarietako bat den Alberto Usonek, aurten, 25 urte gidaritzapean egingo dituela. Eta badira bai, marka hori gainditu dutenak. Adibidez, Jose Manuel Iraola, Pokatrepako zuzendaria, eta Josean Arrostegi, Polbo Ipajako. Gure txalo eta eskertza beroena beraz, beraiei eta musikari guztiei, eta jarrai dezatela orain arte bezala. Bazterrak nasten, alaitzen, eta inauteriaz gozatu, eta gozarazten. Behondeia.